31 urteko emakume arrasatearra, egoitza bateko langilea. Lasai, laizzer helduko da zure txanda pisu tutelatu batera joateko, baina momentuz ez dago lekurik. Itxaron zerrenda luzea da dakizun moduan. Eta urte eta erdi beranduago. Bai, espero dugu laizzer heltzia pisura jateko momentua. Eta beste hilabete batzuk pasa eta sentitzen dugu errekurso hau desagertu eginda eta jadanik hasi gara beste pisu batera joateko tramiteak eskatzen. Ez larritu, laizzer ez larritu. Noiz arte itxaron behar dugu zaintza denon eskura egoteko. Ez da nahikoa nabarmena eskaria eta eskaintzaren arteko desoreka, bada garaia zaintza sistema duin bat egokitzekoa. Jarri gaitezen martxan inbertsio publikoak eskatzeko eta errekurtso berriak sortzeko. Horregatik eskatzen dugu zaintza duinen unibertsaltasuna eskubide gisa aitortzea eta bermatzea.